Mendiese ikurrin eder Ezkena saitu taixian Amargazteren lerdena Makila luzez bidian Mendibitsi dor berdiok Harin ordu askantari Dana emon bihar jako Maikedan askatasunari Dana emon bihar jako Maikedan askatasunari Iragan igandean jokatu zen Aramutz Mendi lasterketaren laugarren ekitaldia. Brinean elkarteak antolatuta, 301 lasterkari bildu ziren Zornotzako irteera puntuan. Tartean, baita kirolari ezagunak ere, esaterako irudiotan duzuen Imanol Agirre pilotaria. Favorito nagusia, Aitor Rosa Itziartarra gizonen mailan, eta Oiana Azkorbe Beitia emakumezkoetan. Iragan igandean, Sabinan igon, jokatu zen Espainiako txapelketa eta bertan izan ziren Euskal lasterkaririk onenak. Eta horrek, maila kendu zion Aramotz Mendi lasterketari. Dena den, ikuskizun aparte izan zen eguraldia lagun. Hasieratik Aitor Rosa Itziartarrak hartu zuen lasterketaren burua. Txerrendulari ohiak iaz egin zuen lehendabiziko mendi lasterketa eta ordundanik hortxeari da buru belarri maila bikainean gainera. Iragan igandean Aramotzeko mendi lasterketan ez zuen areriorik izan. Zegama Ezkorri mendi maratoian ere erakutsi zuen maila bikainean dagoela bigarren postua lortuta eta iragan igandean ere hasi eta buka lehendabiziko postuan gainontzeko lasterkariek bigarren egitearekin konformatu behar izan zuten. Lehendabiziko kilometro horietan hain zuzen ere laugarren kilometroan ezbehar bat ere izan zen. Teferi Hunde Etiopiarrak lasterketa bertan bera utzi behar izan zuen ligamentuak apurtuta. Aramotzekoa aurtengo Euskadiko Kopako lehen proba puntuagarria zen. Aurten Brinean mendi lasterketa taldeak ibilbidea pixka bat aldatu eta 300 metro gehiago izan ditu. Guztira 27 kilometro eta 300 metro beraz. Desnibel positiboa berriz 1730 metrokoa. Aramotz Durangaldea eta Arratia elkartzen dituen mendigunea da. Ibilbideko punturik garaiena Leunganeko tontorra 1000 metro pasatzeko garaierarekin. Igual, como un matrimonio. Aldapa gogorrak izan arren umorerik ere etzen falta izan lasterkarien artean. Hortxe duzue aipatutako Leunganeko gaina eta Leunganeko gain horretan berriz ere lehen postuan Aitor Rosa. Itziartarrak irabazteaz gain Fernando Etxegarai beratarrak 2008an bi ordu 29 minutu eta 13 segunduan jarritako errekorra hobetzea zuen helburu eta biak lortu zituen. Leunganeko azken maldan ikusten duzu hor Aitor Rosa Itziartarra eta esan bezala denbora bikaina egin zuen Itziartarrak lasterketa irabazteaz gain. Zegama Ezkorriko maratoian duela pare bat aste bigarren postua lortu zuen eta iragan igandean bera izan genuen jaun eta jabe Aramotzko mendi lasterketan. Txerrendularitza utzi zuen, baina korrika ere bikain moldatzen da Itziartarra. Bigarren postuan kamiseta naranjarekin ikusten duzuen Juanjo Igartzabal izan genuen Leunganeko tontorrean. Tontorrean urtragoska jo eta jeitsierari ekiteko prest. Hartzetik zetozen irudiotan ikusten duzuen Mikel Idirin eta ondoren podiuma osatuko zuten Aitor Konde eta Imanol Goñi. Aitor Kondek iaz Euskadiko Kopan bigarren postua lortu zuen sailkapen orokorrean eta aurten Aramutzeko mendi lasterketan Euskadiko Kopako lehen proba puntuagarrian ere bigarren postua erdietsi zuen.
Emakumezkoetan Oiana Azkorbe Beitia izan zen azkarrena Leunganeko tontorrean. Dena den, abadinoarra, estu hartu zuen Jolanda Gurendez Gasteiztarrak. Gurendez, denboraldi honetan, hasi da mendi lasterketetan eta Aramotzen maila bikaina duela erakutsi zuen. Beste gasteiztar bat, Alberto Zerain alpinista ere izan zen Aramotzen. Espediziotarako entrenamentu bikaina da mendi lasterketena. Bueno, Alberto, hemen ez dago 8.000 horiek, baina hemen ere aldapa majoa da, ez da? Bai, bai, aldapa maja, majoak eta giro ederra, eta bueno, paisaia aldetik benetan ikaragarria. Bueno, ez dakit, buruan izango duzu dagoeneko beste erronkaren bat, berriz ere Himalaiari 8.000 begira? Bueno, ba, zeo zer badago, bai. Ja, laizter, seguraski, jakingo duzue. Udazkenean abiatuko naiz, beste 8.000 batera. Kasu honetan ez da izango oizko bide bat, eta, bueno, are, saiatzea gutxienez, niretzako, ja, nik uste dute gauza handia dela. Imanol Agirre pilotaria ere kirolari peto-petoa da. Bizikleta, triatloia, eta iragan igandean estraineko mendi lasterketa egin zuen arratiarrak. Eskuetako minetatik hanketako minetara pasa behar. Bai, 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 hanketako min gehiago eskuetakoa baino, bai. Pelotakin nahiko naskatuta amaitu nauen, bueno, hainik ere jarraitzen dut, baina bueno, beste behar batzutira, ez da, burua beti hor horretan sartuta ukitzak. Ba, ez du mesedi askori egiten, eta hemen, bueno, nahi dudan egiten dut, ez gaur ona etorri naiz, aste barruan bizikletan ibili, bueno, burua despejatu eta beste kirola egiteko beste modu bat da, eta egizan asko eskertzen. Eta bakar-bakarrik emenda, azken metroetan, Aitor Osa! Itzi hartarraren zat, gainera errekor berria 2:21:26 eta 26 segundorekin. Bueno, Aitor, zorionak, eskerrik asko. Ikusita bentzat, kanpotik ikusita oso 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 errez. Bueno, kanpotik oso bat da, eta barruti beste bat. Erteran pixkat pare bat kilometruan estutu nahu, baina, bueno. Gio, ja mendira sartu beharian, ja ba, alde indet eta handik aurrera, ba martxa bat egun naiz, da gio, ba, azkeneko tramuan ja ikusieten ian denbora zondon ikuela, ba, orduan estutu eta buruan akan, rekorra, baina, bueno, azkenean ondu alizan dut. Bai, bizi naiz, baina diru gertzen eta mendik irabazten, oseak, ez, ni, ba, leheno zikloturistak inda azien itzen da horre, ba, bueno, leheno bizikleta munduan ibilitakoak egan ez, ba, batzutan ez gaitu oso ondo ikusten da, ba, naixo, ba, deporte diferente bat hartu horreaz, aparte, mendixan ibiltzi asko gustatzat, txakurrak inda, eta horietik, ba, horrela azien itzen pixkat hemen, eta itxura dan ez, ba, ondo ari da hartazen. Bigarren postua Aitor Konde lazkaotarrarentzat. Osaren gandik, 5 minutu pasatxora. Bueno, Aitor, bigarren postua, konforme egoteko moduan, ez? Osa beste maila batean dago. Bai, bai, bueno, netza bigarrena irabaztea bezala, igual txu, bai, bai. Egi esan, azkeneko 5 kilometrotan sufritzen, atzea behi da, eta baina, bueno, azkenen aiau geha, eta... Podiuma Imanol Goñik osatu zuen 2:29:48 eta 48 segunduko denborarekin. Eta emakumezkoetan esan bezala, Oiana Azkorbe Beitia abadinoarrarentzat garaipena. Azkorbe Beitia gainera errekor berria ezarri zuen 2:48:48 eta 34 segunduko denborarekin. Ze, esatu zut, neska hori joan dena horien Jolanda, ez da, urre moitzo eta jarriot eguna gola gaintxua, enpero zuen. Zorengo helburua, tranquilo hartzi eta hiru handiak egitea. Hiru handiak, baina soa, hasi, amaitut, da, stop, aurto teko tempadi behintzete horra maitzeko intentzinu egez. Jolanda Gurendez eta Elena Kalbillo kosatu zuten emakumezkoen podiuma. Jolanda Gurendez gasteiztarra aurten hasi da mendilasterketetan eta oso pozik zegoen lortutako bigarren postuarekin. Eta, bueno, saiatu naiz bera jarraitzen, baina ezin izan dut. Baina, bueno, berarekin opa neska nire bai erantzun diot, eta gustora, oso pozik gero karrera egin dut, eta nire asmoa zen bukatzea, eta bueno. Bukatzea eta bigarren postuan bukatu duzu. Ja, ben lortuta, super guai, ezin dut ez ere gehiago, ez da, oso pozik.